Aspaldi koartza ibaiaren ertzean egoten. Ez dakizuen orden koartza? Bai, txori hanka luze hori, lepo luzea eta moko luzea duena, goiti bera grisa dena, gutxi gora bera, ezta? Kontua da, koartza beti ibaiaren ertzean egoten zela erdilotan. Beti begiak izteko zorian. Beti lotaukika. Ikustekoa zen, loguriaren eraginez burua aurrerantzer hori eta mokoa lokatzetan sartzen zitzaion. Behin batean Martin Arrantzaleak aholku bat eman zion. Zergatik ez duzu burua atzerantz botatzen? Baina alferrik. Koartzak burua beti aurrera. Joera hori zuen. Martin Arrantzaleak beste aholku bat eman zion. Orduan, zergatik ez duzu logurea hiltzen? Jakina! Logurearen zain geratuko naiz. Begiak zabal-zabalik itxarongo diot. Eta hurbiltzen denean, alderik alde zulatuko dut mokoaz. Horixe egin zuen. Begiak zabalik edukitzen saiatu. Baina betazalak berazi joazkirat. Pertsiana baten antzera, gero eta beherago. Ilundu zuenean, begiak lausotu egin zitzaizkion. Zerbait zetorrela iruditu zitzaion, baina bapatean, burua bera, lotauki. Ez ba, urrengoan ez dut kale egingo. Urrengoan ere begiak lausotu egin zitzaizkion eta eraso egiteko une berean lokuluska egin zuen. Ez ba, urrengoan bai pentsatu zuen koartzak ernegatuta. Baina bere kalterako urrengoa ez da oraindik iritsi. Koartzak ibaiaren ertzean jarraitzen du logureak erreta. Horregatik, koartz bat ikusten duzuenean, zaila egingo zaizue jakitea, ia lotan dagoen, ala logurearen zain dagoen. Bai, niri ere gauza bera gertatzen zait batzutan. Askotan, ez dakit ea esnaturik nagoen, ala ametsetan ari naizen. Orain esate baterako... Orain esnatuta nago.